Gu Aspazetik gatoz, hezkuntza zerbitzutik, eta helburu nagusi Aspazena guria da batez ongizate fisiko, emozional da soziala bermatzea. Eta hortako helburu hori, ongizate hori bermatzeko, ikaslia hartze dugu kontuan osotasunean, eta lehenik eta behin hortako ikaslia ezagutze dugu. Bere interesak zein dian, bere gaitasunak, beharrak, nola harremantzen dan, nola komunikatzen dan, eta guk behatziaz gain familiakin hitz egite dugu informazio guzti hori gure ganatzeko, eta ikaslea testuinguru guztietan ezagutzeko. Behin ikasle ezagututa gero, ikasturte guztiko helburuan finkatzen ditugu talde multidisciplinarrian, besteak beste ikaslean eremu guztietara helduta setzen saiatzeko. Guk arlo hau banatzen dugu hiru eremutan, dela arlo soziala, arlo autonomia arloa eta komunikazio arloa. Eta ikasle bakoitzak egiten dabena da landu arlo bakoitzari dagokion helburua. Guk egiten dugune da jarduerak sortu eta jarduera hauek egiten duguna da gure ikasleei egokitu. Egokitzeanari dagokionez, bai konturatuga bergarak herri moduan kontuan hartzen dozkula askotan ekintzetan, adibidez ipuin kontakteketak dauzenien, beti luzatzen dozkue gonbidapena beste eskolei bezala, eta gure kasuan ipuina egokitzen dozkue. Gero bebai juten adibidez laboratoriumera, bebai ekintza dana egokitzen dabe, eta gure aldetik bebai importantia dala, azkenien guk bebai herrian parte hartzie. Adibidez, jutenga bergara oinezera askotan, piztina bebai jutenga gure ikasliekin, eta bebai emoten duguz tailerrak emon eskoletan. Honen helburuetako bada bizibilizazioa eta inklusioa, eta hau da azkenien Aspazen helburuetako bat. Guretzako bizi poza da, pixkat loreak hitzein dunan aritik, herritarrak gurekin kontatzia eozer gauzaitako garaian, esan duen bezala, liburutegitik gonbidapena luzatzia beste eskoletako ikaslea azken aukera berdinak eukitzeko, udaletxetik bai beste eskolek bilera eukitzeutenian, gurekin kontantzia eskola modura jun eta bertan solasaldiak eukitzeko. Eta esango genuke laburbilduz pixkat, aniztasunak ekartzen aberastasuna herrian bermatzen dijoala ikustia. Hori da guretzako bizipoza.